Hemen gaude, alde batetik Euskalgintzaren kontseilua eta Euskalgintzaren kontseiluko Nafarroako eragile bazkideen ordezkariak eta nolabait azken boladan lantzen ari garen larrialdi linguistikoaren eta larrialdi horretatik indarraldirako bidea egiteko proposamenaren berri ematera gatoz. Euskalgintzaren kontseiluko bazkideok joan den azaroaren 9an Elen Europako hizkuntz berdintasunerako eragileen sarearen batzarraren testuinguruan adierazi genuen euskara eta euskal hiztun komunitatea larrialdi linguistikoan gaudela. Zoritxarrez adierazi genuen, ze ez da inoren gustuko, inor larrialdian dagoela aldarrikatzea eta are gutxiago norbere burua larrialdian dagoela adieraztea. Baina azken datu soziolinguistikoek eta joera soziolinguistikoek horretara garamatzate ezin bestean. Izan ere, egia da euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuak atzera begira jartzen bagara susperraldi bat izan duela azken hamarkadetan, baina denbora da jada Euskalgintzatik, euskararen normalizazioaren alorrean aritzen garen eragileen ikuspuntutik, susperraldi hori jada motelaldian, geraldian, etenaldian ikusten dugula. Esan dudan bezala, datu eta joera soziolinguistikoei erreparatzen badiegu, larrialdi hori nabaria da. Esate baterako, Ipar Euskal Herrira bagoaz, hiztun erlatiboen kopurua bera berantz doa oraindik. Nafarroara bagatoz, oraindik ere, 10 haur eta gaztetatik 6 ez du inolako harremanik euskararekin bere irakaskuntza ibilbide guztian. Euskal Herria bera osotasunean hartuta ikusten dugu nola eremu euskaldunenetan ere erabilera berantza doan, erabilera soziala. Eta ikusten dugun beste joera bat eta arduratzekoa dena da erdaretan, hau da, gazteleraz eta frantsesez, baino errazago euskaraz moldatzen garen hiztun kopurua berantz doala Euskal Herri osoan. Eta hori joera nabarmena da. Gaitasun gabezia horrek edo erdaretan hobeto moldatzeak harreman zuzena dauka erabilera sozial murritzarekin. Bai? Eta hor da gure ahulaldiaren, gure larrialdiaren zantzu garrantzitsuenetakoa. Euskararen erabilera soziala, hau da eskuarki normalean euskaraz, gazteleraz, frantsesez, adina edo gehiago egiten duten hiztun kopurua 17% baino ez da. Batzuetan horri buruz egiten den irakurketa desafekzio batena da. Ez da erabiltzen nahi ez delako. Baina azken ikerketetara baldin bagoaz, frogatzen dena da gaitasun ezarekin daukala horrek zerikusia. Batetik gaitasun ezarekin, hau da erreztasun faltaarekin, eta bestetik euskaraz aritzeko kideak topatzeko zailtasunarekin. Ikerketa horien arabera, euskaraz errazago moldatzeko gaitasuna dugunok 8% baino ez gara. Eta 17% da erabilera. Beraz, ondoriozta daiteke aukeren gainetik erabiltzen dela euskara. Baina egia da, erabilera soziala ahula dela eta horregatik aipatzen dugula larrialdian gaudela. Eta larrialdi hau, larrialdi klimatikoarekin gertatzen den bezala, ez da zerbait naturala, ez da berez etorri den zerbait. Larrialdi klimatikoa hainbat erabaki eta praktika soziopolitikoren ondorio da, soziopolitiko eta ekonomikoren ondorio da. Euskararen larrialdia ere, hainbat erabaki eta praktika soziopolitikoren ondorioa da. Eta Nafarroara zehazki etorrita, erabat lotzen da estatusaren auziarekin. Hau da, Nafarroan, euskara lurraldearen zati txiki batean baino ez da ofiziala. Estatus gabezia hori dauka. Lurraldearen eremu gehienean, nor izatearen aitortza txikiena ere ez dauka. Eta hori traba izugarri bat da minorizazio egoeran dagoen hizkuntza baten aldeko normalizazio politikak behar bezala egiteko. Hau uste dugu
Gainera, gaur bezalako egun batean, abenduaren 12, bereziki azpimarragarria dela, abenduaren 15ean berriro ere urteurren beltz baten aurrean gaudelako. Hain zuzen ere, Euskararen legearen onarpenaren urteurrenean eta zonifikazioa ezarri zuen legearen urteurrenean. Zonifikazio hori larrialdiarekin, larrialdi linguistikoarekin bete-betean dago lotuta Nafarroako kasuan. Dena den, aipatu dut larrialdi linguistikoan gaudela, hori adierazi dugula, zoritxarrez adierazi dugula, eta adierazi badugu ez da bertan goxo geratzeko. Ez da hor eroso gaudelako, are eta gutxiago hor geratu nahi dugulako. Baizik eta uste dugulako diagnostiko on bat dela, onbideratzeari ekiteko lehendabiziko urratsa. Gauzak behar bezala izendatzea, ematen digula irtenbideak bilatzeko lehendabiziko palanka. Beraz, eta gaurko mezua hori da, larrialdian gaude, baina garaiz gaude indarraldiari ekiteko. Eta hori da gure bokazioa, hori da gure ekina, eta hori da guk sinisten duguna, eta hori da gure konbentzimentua. Indarraldiari ekingo diogula. Eta dudari gabe, Nafarroan indarraldia besteak beste, ofizialtasunerako urratsak ematetik pasatzen da. Hori kontseiluaren ikuspegitik eta Josu Reparaz, Nafarroko batzordeko kideak, zehazki Nafarroan nola gauzatzen den, azalduko dugu. Larrialditik indarraldira. Nafarroa osoan hizkuntza eskubideak bermatzeko unea da. Azken urte hauetan urratsak egin dira Nafarroan. Hori ukaezina da. Baina ez dira nahikoak oraindik ere. Uste dugu aurreko inertzia batzuek bere horretan jarraitzen dutela. Adibidez, Nafarroan ofizialak eta berezkoak ez diren hizkuntzen ezagutza baloratzen jarraitzen da. Eta euskera laugarren mailako hizkuntza bihurtzen dute. Euskarazko ereduan matrikulatzeko zailtasunek jarraitzen dute. Funtzionario elebidunak legez diskriminatzen dira, eta euskera jakiteagatik. Edozein erabaki hartzean, herritarren arteko kohesioari begiratzen zaio gehiegitan. Euskeraz bizitzeko eskubidearen gainetik jartzen dira hirugarren batzuen kexak. Horrela, bidegabekeria asko dago oraindik Nafarroan. Are gehiago, oraindik herritarrei hizkuntza eskubideak bizi diren tokiaren arabera aitortzen zaizkie. Idurrek esan duen bezala, datorren abenduaren 15ean, Baskoentziaren legearen 28. urteurrena izanen da. Nafar guztiontzako zorigaitzeko data. Arestian esan bezala, urte luzez garatutako inertziei amaiera eman behar zaie. Ulertezina da, urte luzez euskaldunak zokoratzeko eta herritarren arteko bereizkeria are handiagoa sortzeko abian jarri zituen hainbat neurri baliogabetu ez izana. Egindakoari begiratu, baina egin beharrekoari arreta jarri behar dio. Orain da garaia, hurrengo urteetako politikaren oinarriak non kokatu diren azaltzeko. Orain dagokie alderdiei, esatea zein puntutaraino apurtu nahi duten urteetan euskaldunak diskriminatzeko abian jarri zituzten inertziekin. Horretarako, Nafarroako gobernuari ondorengo gakoen gainean determinazioz aritzeko eskaera egiten diogu. Horietan guztietan, hemen gauden eragile guztiok, bidelagun izango gaituzte. Bat, arkitektura juridikoa aldatzea ezinbestekoa da. Euskerak lege berri bat beharrezkoa du, Nafar guztion hizkuntza eskubideak bermatuko dituena. Zonifikazioa gaindituko duena, eta Nafarroa osora ofizialtasuna eratuko duena. 2. Administrazioa euskaldundu behar da. Egungo merezimendu dekretua bertan bera utzi, eta herritarrei harremana euskeraz bermatuko dien araudi berri bat egin behar da. Azken finean, administrazioan euskararen erabilera arautuko duen dekretua behar da.
eta horretarako departamentuetako hizkuntza planak martxan jarriko dira. 3. Euskararen aurrekontua handitu egin behar da. Aurrekontu osoaren 2% izanen da gutxienez. Honekin batera, hizkuntza politika gobernuaren politiken zehar lerro bihurtuko da. 4. Hezkuntza sistemak belaunaldi berriak euskalduntzeko sistema abian jarri behar du. 5. Helduen euskalduntzearen sektorea egonkortu eta indartu egin behar da. 6. Arlo sozioekonomikoa euskalduntzeko neurriak behar dira. 7. Euskarazko hedabideak babestu behar dira. 8. Aisialdiaren euskalduntzea sustatu behar da. 9. Arnasguneak babestu behar dira. 10. Erabilera soziala eta hizkuntza ohiturak aldatzeko ekimenak sustatu behar dira.